Gaur, matematika klasean egun ezberdina izan dugu. Azaldu digute, zer egin duten nire herrian, Getxon. Ulertzen zaila dela ematen du, baina niri azaldu didaten moduan ez da horren zaila. Entzun arreta zelako esaldi arraroa. Nik datorren urtean horiek prestatzen parte hartu ahal izango dut, eta horregatik ikasten ari gara eskolan. Eman didaten etxeko lan bakarra, ariketa bat egitea da. Nola laburtuko zenuke azaldu dizugun guztia formula matematiko zume batean? Partaietza bidezko aurrekontuen kontu hori zer den jakiteko, eskolan azaldu zidaten lehenengoa, udal aurrekontuak zer diren izan zen. Hori nire formula matematikoaren isa izan liteke. Aurrekontua udalak duen dirua da, zerbitzuak eta Getxon egiten den guztia ordaintzeko. Nik ez diot inoiz galdetu neure buruari nondik zetorren diru hori guztia. Dirua, aldundiari eta udalari ordaintzen dizkiegun zergetatik dator. Hori nire formulan Y-koa izan liteke. Eskolan azaldu digute, gero diru kopuru hori hainbat erakunderen artean banatzen dela. Eta azkenik udalkutxa izeneko zerbitzuen bitartez gure udala. Aurten, 2017 honetan, Getxon, 123,2 milioi euroko aurrekontua daukagu. Kopuru hori gastuetarako banatzen da, eta gastu gehienak hasieratik daude konprometituta. Partaietza bidezko, 2017ko aurrekontuak egin dira, eta gauza bera egingo da 2018ko aurrekontuen kasuan. Horietan, nik parte hartu ahal izango dut, 16 urte edukiko baititut. Eskatzen duten beste baldintza bat, Getxon erroldatuta egotea da. Horrek esan nahi du, Getxoko bizilagunok parte hartu eta iritzia ematen dugula gure udalaren diruaren zati bat zertan gastatzen den erabakitzeko. Antzeko moduan egiten du Getxean. Familiako guztiak biltzen gara eta denon artean planifikatzen ditugu oporrak edo zerbait garrantzitsua erosi behar badugu. Hori, nire formula matematikoaren zeta izan liteke. Getxon honela egiten da, hauxe galdetzen dizute. 1.000.000 eurorekin, zuk zer egingo zenuke Getxon? Nik 1.000.000 gauza egingo nituzke. Parte har dezakezu interneten bidez, herrian jartzen diren karba batzuetan, baita hainbat lekutan kokatzen dituzten postontzi batzuetan ere. Nik horren berri izan nuen, kiroldegira igeri egitera nindoanean. Gero, proposamen horietatik guztietatik, udal teknikariek guztiontzat onuragarriak direnak aztertzen dituzte. Eta nire galdera da, udalak zergatik egiten ditu horrelakoak? Nire formula matematikoa hauxe izango ote da? Isa gehi Y-koaken zeta? Partaietza bidezko aurrekontuak laburtzeko nire formula matematikoa badudala uste dut. Zu bizi, gehizuk egin, berdin Getxo, hau da, zu Getxon bizi bazara, eta Getxo egiten baduzu, berdin zeu zara Getxo.